Kaixo, ongietorriak Poliedroaren saio berri honetara. Jadanik uztailean gaude, bete-betean udan, eta estuki lotuta dago garai honekin eta urtaro honekin udalekoa. Udalekuei buruz mintzatuko gara, nolabaiteko hausnarketa kritikoa egingo dugu horri buruz, bai umeen kasuan, zein nerabeen kasuan. Hezkuntza, aisialdia, guztion bete beharrak, kontziliazioa izango dira besteak beste, hemen jorratuko ditugun elementuak. Eta horretarako gonbidatu ditugu Aritz Lili, Isara Fonbellida eta Mai Izautua. Eurekin mintzatuko gara horri buruz, eta, nortzuk dira eurak? Aritz Lilik kudeatzen du Aiaraldeako ekintzen faktorian kokoriko hildoa, hau da, hezkuntza hildoa, eta bestetik Maik eta Izarok prestatzen dituzte, iaz egin zuten, eta horten egingo dute ere, Aiaraldeko udaleku ibiltaria. Bereziki pentsatua nerabeentzat. Orduan, eurekin utziko zaituzte. Eta, aurkezpenean esan bezala, gaur aisialdia izango dugu ardatz, eta, nola ez, udako garaia, aisialdiaren garaia da, batzuentzat zorionez eta besteentzat ez horren beste. Eta, kontziliazioari buruz, udalekuei buruz, eta, bestelako proposamenei buruz aritzeko, gurekin, baditugu Aritz, Izaro eta Amai. Eta, esparru ezberdinetatik mintzatuko gara. Hasiko gara zurekin Aritz, zu kokorikon izandako, eta daukasun esperientzia eta eskarmentua dela eta, nolabaiteko hausnarketa proposatu nahi duzu udalekuei buruz, ez? Heltzen da uda, guraso ugarirentzat, zorioneko garaia hasi ordez, zorigaitzoa hasten da, lanagatik eta ezin dute uztartu hezkuntza eta bere lana, eta horretarako udalekuek betetzen dute nolabaiteko hutsunea, ez? Nik zuk esan duzun azkenengo horretatik tiraka, nik uste hor dagoela arazoetako bat, ez? Udalekuek hutsune hori betetzearen dikotomia hori, ez? Nik argi daukadana da arazoa dagoela. Arazoa dago, gurasoek lan egin behar dute eta haurrak etxean daude zaintzarik gabez. Eta azken aldian hori agrabatzen joan da, geroz eta gehiago joan da, etxeetan geroz eta lan gehiago, etxetik kanpo geroz eta lan gehiago egin behar dalako, eta zer gertatzen da, aurra geratzen direla zaintza eremu hori gabe, eta jartzen gara begiratzera ze proiektu dauden, eta jartzen gara begiratzera udalekuei. Eta nik argi daukadana da, udaleku bat ez duela izan behar umeak aparkatzeko leku bat nik lan egiten duan bitartean, baizik eta udalekuak beste zertarako izan behar dira, ez pizkat, jolaserako eremu bat, hezkuntzan, haurraren hazkuntzan ardatz izango diren prozesuak bizitzeko aukera ematen dion gune bat, eta gozatzeko gune bat. Zer gertatzen da, nik geroz eta gehiagoan inazela ikusten ume asko, zinetan, poten diren udaleku prozesu batetara edo udaleku ezberdinetara nolabitere behartuta, edo goragatik behartuta, eta beraz ez dute disfrutatu ahalko luketen bezala. Hemen nolabait ez dugu nolabait fokua jarri nahi gurasoetan, azkenean gurasoak dira kate honen, azkenengo kate begia, azken aurrekoa, azkena izango deteke umeak, baina bai, argi badago eta argi adierazten bada egiturazko arazo bat dagoela kontziliazioarekin, orain hauetan aipatzen ari da, lanaldia murriztearena, baina badago beste elefante bat, ez, gela honetan dela uda eta udalekuak askotan geratzen dira bitarteko gutxien dauzkaten erakundeen esku direla udalak, hain zuzen. Eta ez dakit beste modu batean hildo horretatik, ez? Zerbitzu publiko bat eskaini behar bada honetarako, agian ez dira udalak erakunde egokienak horretarako. Nik argi daukadana da horri begiratzen zaiola, ez? Noski gurasoek ez daukatela arazoa, arazoa strukturala da,
Eta uste dute, arazo horri instituzioetatik, gobernuetatik, erantzun egin behar zaiela, baina argi daukana da, arazoa non dago, arazoa dago, gurasoiek lan egin behar dutela, eta ezin dutela, beraien aurren zaintzaz arduratu. Orduan, seguramente arazoaren konponbidea etorri behar du, lan arlotik, enpresen arlotik, edo gobernuak hor jarri behar du fokoa. Aldiz, egiten duguna da, partzeatu, eta udalek nola baitere beraien proiektuetan egiten dutena da, partzeatu behar hori, eta sortu udaleku batzuk, hezkuntza helburuak izan ditzaketenak puntu batetan, baina daudenak diseinatuak eta begiratuak gurasoien beharrak ahalik eta hoberen asetzeko. Eta ez dira jartzen aurraren beharrei begira edo ez dute foko aurretan jartzen. Eta niretzako oso garrantzitsua da aurra zentzorretan erdigunean ipintzea, eta horrelako proiektu bat, aisialdi proiektu batek aurra erdigunean kokatu behar du. Eta ez dut uste begirada horri jartzen zaionik, nik azkenen urtetan bizitzen ditudan edo bizizan ditudan eztabaida ugari, gurasoek esaten dutela azken, eta ordutegia ez da nahikoa, izan behar du luzeagoa, bazkaldu behar dute bertan, hortan dago eztabaida, udalari eskatzen zaio, olako proiektuak izate ahalik eta luzeen eta norbera bakoitzaren beharrari lotuta. Eta nik argi daukadana da, ez zaiola begiratu behar udalekuari, begiratu behar zaiola gure lan egiten dugun lekuari. Eta lan egiten dugun leku horri jarri behar zaizkio edo eman behar zaizkio baliabideak, laguntzak edo dena delakoa hori bermatu alizateko, eta dena izan alizateko jasangarria. Eta lehen apur bat of the record itzen indugu honi buruz, eta zuk lotzen duzu ere, karo, izialdia ez da denbora pasa hutsa, izialdia bada eremu bat ikasteko, orduan, zuk aipatzen duzu lan mundua, erakunde publikoen beharra, edo esku hartze beharra, eta gero hezkuntza bera, zergatik hezkuntza zaila bat badago, zergatik hezkuntza zailak ez du esku hartzen, aisialdian, eta zehazki gutxienez udako aisialdi eredu honetan, aipatu duzu, behar hori ez bada desagertzen udan, edo ez bakarrik gurasoena, baizik eta hezkuntzaren beharra, ez bada desagertzen udan, zein da hezkuntza sailaren edo eskolen edo ikastetxeen papera udako garai hauetan. Nik argi daukadana da, kate begia zitzen duzula, eta nik argi daukat eta azkenengo urtetan hori ikusi izan dut, aisialdia kate baten azkenengo, hezkuntza kate horren azkenengo kate begia da, eta inkluso momentu askotan solte ikusten dena, edo ez dena hezkuntza prozesu horren parte bat bezala ikusten. Eta hori, bide hori apurtu egin behar da. Niretzako aisialdiak izan behar du garrantzi eta zentralidade bat, nik beti izaten dut, eskolek gehiago begiratu behar diotela aisialdian bizitzen diren prozesu gehiago jan behar du aisialdiaz, uste balako jolasaren bitartez eta ondo pasatzaren bitartez jakintzak asko ere gehiago barneratzen direla, galdetzen baldin badiozu eta edozein helduri zein dan bere txikitako momentu gozagarri bat, gutxik izango dizut eskola dela momentu gozagarri bat. Normalean, aisialdian bizitako esperientzia bat izango da, Inkluso nortzuk izan diren beraien referenteak, seguramente gogoratuko dituzte beraiekin aisialdi prozesuetan egondako ezitzaile horiek. Orduan, bada garrantzitsua den zehozer, baina jendartean dagona oso, ez dagona, ez diona garrantzi hori ematen. Baina ez da bakarrik jendartean, nik argi daukadana da, hezkuntza legeaz, ibili gara azkenengo denboraldi honetan asko hitz egiten, eta hezkuntza lege hori dago, hezkuntza
orokorran deitzen da, baina dago eskolei begiratuta. Eta nik uste dut, hezkuntza esparru gehiago hartzen dituela, eta hasi barko ginatekela, pizkat, instituzioetatik eta horretan gabiltzen, sektore horretan gabiltzen jendearen partetik, horretan hausnartzen. Nik uste dut, badagola eta Euskal Herrian hausnarketa politasko egin dira aisialdiaren mundutik, eta hor dago Oinarri bezalako elkarte bat ari dena aurra zentroan jartzen duten aisialdi prozesu hausnartzen, ez? Eta nik uste dut bidea hori dala, baina eman martzaio marko bat, eman martzaio garrantzia bat, eta kokatu egin behar da. Ezin dena gertatu da, aisialdian gauden hezitzaileak egotea, ez? Osea, iruditzea dela denbora pasa utza eta honekin hemen usten dut, hemen utzi alduan bezala, eta ez zait inporta, ez? Nik uste dut, udaleku bat, aisialdi prozesu bat aukeratzen dugunean, begiratu behar diogula zer eskaintzen den horrez. Ez du importa, ezin importa egin behar zaigu bertan zelantzen den, ze balio transmititzen diren, zelan jolasten den, ez? Gauza guzti horiek, gaur egun esango nuke, ez dutela importa, aisialdiari ematen zaion garrantzia delako minimoa. Egitan aurrorren bizitzan, garrantzi handiko gune bada. Eta aurrorren hazkuntzan bada gune oso garrantzitsu bat, ematen dizkiena aurroiei bizitzeko eta jendarteratzeko balio pilo bat. Nik esango nuke, nik ditudan balio eta nik ditudan tresna asko aisialditik jaso egin ditudala, eskolatik, baino gehiago. Eta adibidez, zuretzat zein dira udaleku eredu batean negoziatu ezin diren irizpideak. Suposatzen dut jolas librea, ez dakit naturarekin harremana, zeintzuk dira zuretzat bai ala bai, derrigorrez, udaleku batean egon beharko lirateken elementuak, eta batzutan, lizitazioen mundua ezagutzen ez dutenek, agian ez dakite, gehienetan lizitazioetan errepratzen zaiola diruari eta listo, gehienetan. Ez beti, baina, gehienetan horrela da. Zure ustez, ze irizpide jarri beharko lituzkete erakunde publikoek, udaleku bat egituratzearen orduan, aintzatatu gabe, ordutegiak, jantokia eskaini edo ez, arreta goiztiarra, edo hori guzti. Niretzako, elementu bat argi daukana da euskararena. Hau da, Euskal Herrian aurretan erabarekin lan egiten baldin badugu euskaraz izan behar du. Eta hori bada niretzako ardatz bat. Eta hurrengo ardatza izango litzateke, lehen esan duen bezala, ez aurra erdigunean jartzen duten, aurren beharrei begiratzen dion prozesu bat edo proiektu batetan murgiltza. Eta aurren beharrei erreparatzen baldin badiogu, eta horretan zentraltzen baldin bagara, horren atzetik etorriko da naturaren presentzia ezinbestekoa dela, zen pertsonak natura gara eta aurrek natura behar dute, egongo da atzetik jolas librearen pedagogia guztia, noiz jolastu, noiz jokatu, noiz den jolas librea, noiz den beste, guzti hori etorriko da, baldin eta aurra behatzen baldin badugu eta aurraren behar hori ikusten baldin badugu eta aurra zentroan jartzen baldin badugu. Eta gainera hori egiten baldin badugu, seguramente, helduek izan ditzazkegun botera harreman guztien inguruan hausnartuko genuke eta gure kokapena leku horretan beste modu baten izango litzateke. Orduan nik, aurraren zentralidade horretan gauza asko sartzen ditut, azkenan atzetik pedagogia handi bat egon daiteke, baina nik hor zentratuko nuke, eta noski Euskal Herrian gaude, eta beraz Euskal Herrian prozesuiek euskaraz izan behar direla argi daukat. Asko mintzatu gara aurrei buruz, baina, udan
nolabait ikasketa prozesua ez da bakarrik gelditzen aurrentzat, nerabeek ere badauzkate opor luzeak, eta hor, nolabait, badago denbora asko norberak bere buruari begiratzeko, baina, hemen gurekin dauzkagu, izarota mai, zuek bestelako proposamen bat daukazue, uda honetan, iaz ere antolatu zenuten, udaleku ibiltariak, baina ez dira umeentzat, ez? Bestelako sektore bati bideratuta daude. Bueno, zuk esan bezala, pasaden urtean jain genuen lehenengo frogatxo hori, lehenengo edizioa. Eta, apurtxo bat helburu bat mantendu nahi duguna urtean zehar, ez? Ematea saretze bat gazteen artean, berez, aiaraldean zehar egiten diren udaleku ibiltariak dira, eta, helburua da gure saretzea ematea, gu gazteek beraien artean, eta aldi berean bakoitzak bere ingurua ezagutzea. Eta, uste dugu dela sektore bat apurtxo bat hasten zaigula garai honetan, eta apurtxo bat urtean zehar, orduan da mantendu nahi dugun zerbait. Bai, askotan jartzen dugu fokoa udako aizialden edo udalekuetan, hori 10 edo 13 berako gazte edo umeentzako, baina guk ikusi dugu behar oso handi bat neraben artean, eta iaian nerabezarotik ateratzen diren hoien artean, eta baita gure artean, gure adintartean, eta nagusiagotan. Eta Izarok aipatu duen bezala, saretzea eman nahi dugu gazteen artean, eta baita gazteak eskualdearekin. Orduan, planteatu ditugu gure udaleku ibiltariak gure eskualdean zehar. Eta aipatu dugu ez, izialdia hezkuntza mota bat dela, eta, izialdian asko ikasteko aukera dugula, ez dakit aurtengo udalekuetara begira zerbait pentsatu duzuen, edo zertan eragin nahi duzuen? Bai. Bueno, pasaden urtean, uste du zentratu ginela gehiago ibilbidean eta ibiltzean, eta mendiak ezagutzean. Naturarekin kontaktuan. Naturarekin harremantzeko, eta uste du, pentsatu dugu, aurten bueltita baten batea, eta gehiago herrikoen arteko harreman horretan zentratzea, herrian dauden proiektu ezberdinak ezagutzea, eta hezkuntza harreman bat sortzea, ez dakit Laudiora iristen garenean, agian Laudioko norbaitek zeozer irakatsi aldigu, edo Amurriora, edo Urduñara. Eta hori uste dugu aurten gure inflexio puntua edo jarri dugula hortan, hezkuntza harreman horietan. Baiz, lehen aipatu dugu, ez? Umeak zaindu behar ditugunez, eskaintzen digu udalekoa. Nerabeek, printzipioz, euren buruak zaindu dezaketenez, usten ditugu apur bat, aparte edo usten ditugu euren kabuz, eta azkenean udan dagoen eskaintza, gehien bat dira jaiak, ez? Ez dakite horri buruz, hausnartu duzuen zein adintarte zehatza erakarri nahi duzuen, edo iazko eskarmentuarekin zein adintarte zehatza erakarri zenuten? Pasaden urtean gauzak eman ziren bezala ikusi dugu, adintarte izango da 13-17 bitartean, baina egia esan, pasaden urtean ikasi genuen zerbait izan zen, adintartea ez dela horren garrantzitsua, azkenean gai garela harremantzeko edo zein adintarteko pertsonekin, eta supera berazgarria dela hori. Eta asko ematen digula, azkenan igual pertsona nagusiago bat dago igual jaien antolakuntza sartuta dena delakoa edo beste mugimendu batzuetan, eta orduan hor elikatzeko aukera dago horrelako espazioetan. Orduan, hori, 13-17 badago adintarte, saltotxo bat, baina uste dugu berazgarria izan daitekela hori bai. Ziurrenik podcastaren ikusleak ez dira nerabeak izango, eurentzat gara dinosauro batzuk, baina ziurrenik egongo dira gurasoak hau ikusten, ez? Lehen aipatu dugu ere, pantailatik kanpo, maiz bakardadeari buruz hitz egiten dugunean, gure burura etortzen dela 3. adineko norbanako bat, ez? Baina Estatu Espainiarrean 11 egindako inkesten arabera, pertsona zaurgarrienak nahi gabeko bakardaderi dagokionez, dira, bai adin nagusikoak, ez? 3. adinekoak, baina baita ere,
zera, adingabeak, nerabeak, eta nola baitor, bueno, pues, egin diren hausnarketa batzuk izan dira, pues, sare sozialek berez ez dutela betetzen kaleak betetzen duen edo asetzen duena, eta agian gurasoei ere egin behar zaie deia, pues, apur bat, euren seme alabak animatu ditzaten, ez? Olako egitasmotan parte hartzen, ez? Bai, bueno. Berez deialdia izango da apur bat bai, gurasoak haien nerabe eta gazteekin harremantzeko eta gauza ezberdinen inguruan hitz egiteko, porque egia da bakardadea dela arazo bat gura dintartean eta beste askon artean, baina justo horretan bai. Eta eukitea agian alarma bat edo behintzat erreparatzea zer dinamiketan sartzen diren, ea kalera ateratzen diren, ea norekin harremantzen diren, hori beti garrantzitsua da. Eta, bueno, animatu alba dituzte hain seme alabak bestera batera harremantzera edo bere betiko kuadriatik ateratzera, porque ja bakarrea ematen dela gura intartean bereziki izaera oraindik garatzen ari delako eta gure eskolako kuadrietatik ateratzen garenean ikusten dugu beste mundu bat, ezta? Eta agian hasi garen hoiekin ez dugula hainbeste komunean edo ama komunean. Orduan, gurasoak animatzen badituzte haien seme-alabak, guretzako asko hobeto eta haientzako espero ere. Eta beste edozein pertsonari olako egitasmoak egitera, azkenan hau sare bat da, eta mundu guztiaren artean sortu behar da hori egrin bat horrelako mugimenduak egiteko, eta horran ez du jartzen foko horren beste gurasoen bultzatze horretan, baizik eta gazteen grin horretan horrelako gauzetan parte hartzeko. Eta lehen aipatu duzue, konturatu zinetela adintartea ez zela horren garrantzitsua, ez? Nola ikusi zenuten apurtu zela apur bat, ez? Ez jakintasun hori adin ezberdineko gazteen artean. Osea, naturala izan zen, edo egon zen inflexio puntu bat, edo naturalki sortu zen, nola? Kontua da, elkartu ginela pasen urtean, taldetxo bat, baina esen oso masiboa izan beste udaleku batzuetan gertatu daiteken bezala, eta zegoen hor adintarteen arteko desberdintasuna baria, azkenan etorri zen, adibidez gazte bat 11-12 urtekoa, eta gainontzeko 15 urte zituzten. Orduan, nahi eta nahi ez, harremantzeko behar bat daukagu, ez dauzkagunan telefonak gainean, eta egun guzti egon bagaren elkarrekin, eta polita da, hori elkarrizketa utzetik sortzen da, eta naturalki, eta ikuste ditugu dauzkagula, pentsatzen ditugu, baina gauza askoz gehiago aman komunean. Eta da hori apurtzeko ere baliatzen dugula udalekuetan gertatzen den fenomenoa dela udalekoen burbuia, udalekuetan sortzen da giro bat, ez dela inon gehiago sortzen, eta azkenean gara garenak, eta moldatu behar gara, orduan ez duzu bat utxiko 12 garenean, porque ez du inolako zentzurik, orduan sortzen dira oso naturalki elkarrizketak eta harremanak. Eta gero ez dakit institutuan eta dena delakoan dauzkagula super desberdinduta dintarteak gaudelako gure belaunaldikoekin klasean, eta hori eskoletatik ere apurtza izango litzateke super interesgarria. Saia da, ze asko garenean, saia da, baina habitualako proiektuak baliatu daitezke, erratioak gutxiago, txikiagoak direla kontuan hartu, eta orduan. Eta adibidez zuen kasuan, zerekin geratu zineten bereziki pozik egindako lanarekin idaz? Nik hori, talde oso anitza izan zela, jatorriz eta baita adinari dagokionez, eta hasiera batan geneukan beldurtxo hori ea ez zuen aurrera egingo buruan geneukan bezala, eta azkenan sortu zen kuadrilla bat, igual laudioko giro baten sortu ezin izan zitekena, oso polita izan zela guretzat, bai, eta guk beraiekin sortu genuen harremanagatik baita ere. Bai, nik berdin, irudi bat dut buruan, zala danak batera mahai batean eserita, eta haien bizitzako gauza ezberdinen inguruan hitz egiten, eta hori ematea inork ezer behartu gabe, eta guk ezer planteatu gabe, porque askotan jartzen gara super zorrotz gure ekintzekin, eta derrepente jolastu behar dugu honetara, eta ona igo eta ona jeitsi. Baina askotan ematen direnean horrelako guneak eta horrelako espazioak sortzen dira gauza oso politak, eta ni ere horrekin geratuko nintzateke.
Eta ia sok ez banabil, kanpoko jendea ere animatu zen parte hartzen. Nolakoa izan zen esperientzia kasu horretan? Ba, oso ondo, azkenean hor, hizkuntza ohiturekin ere zerikusi handia izan zuen horrek, segia da guk askotan erdarara jotzen dugu, ez dakit gure ingurunetan, eta bai etorri zela jende igual egunerokoan euskaraz egiten duena, eta horrek kontagiatu zuen, eta sortu zuen hor girotxo bat, egun normalen ez gaudela ohituta, eta askotan gu joaten gara igual, ez dakit, Zarautzeko ez dakit zeudalekutara surf egitera, eta nazten gara ez dakit, Gipuzkoako jenderekin, eta batean deskurritzen dugu euskaraz bizi gaitezkela izialdean, eta hori gertatzea gure eskualdean bertan, izan zen oso polita. Orduan, bai, hori izan zen. Baita ere izan genuen beste aldeko erronka bat izan zela, euskaraz bat ere zekiten gazteak egon zirela, eta hori ere erronka oso polita izan zen, baina erdarara jotzea, osea, jo barik ematen genuen danak euskarara, naiz eta ez jakin, beste alternatiba zalako inork ez zuen kontrolatzen hizkuntza bat, orduan. Bai. Eta hor aipatu behar dugu ere, asko laguntzen gaituela horrelako egorak toleranteago izaten, azkenean hori euskara jartzen dugu erdigunen eta zuk esan duzu, baina gero jende asko dago, ezin duela edo ez dakiela, aldez aurretik, ez dakit atzerritik etorri delako, edo bakoitza daukalako bere gora linguistikoa. Orduan horrek erakusten digu guri bai daukagula euskara beti erdigunean, izaten apur bat toleranteago eta ulertzen bakoitzak daukala harreman bat euskararekin, eta batzutan izan behar garela malguagoak eta hortik jotzen dugula danak gero harreman hona eukitera hizkuntzarekin. Orduan, hori, ez dakit azaldu nahi zen. Eta aurtengo ekimenari dagokionez, noiz hasiko zarete izen ematea prestatzen, edo ez dakite eperen bat jarri duzuen? Bueno, izen ematea zabalik dago jadanik, eta uztailaren 31 arte egongo da zabalik, eta udalekoa bera irailaren batean hasten dugu, eta irailaren bostera arte. Ederto, ez dakite animatu nahi baduzue gazteren bat, edo guraso edo osaba izekoren bat, apur bat sakatzen norbait, mezu bat zabaltzen. Bai, hemendik deialdi bat gurekin parte hartzera, egun gitzi izango dira, orduan esperimentu txiki bat egitarren gutxienez animatzen zaituztego gurekin egun horiek pasatzen. Bai, eta uste dut ez dugula esan, baina gure bilbidea izango da Orozkotik hasita Urduñara, eta hori, animatzen zaituztegu. Ez arete superkirolariak izan behar. 0-0-0. Vale, mil esker guztioi, ez dakite aritzagian hausnarketaren bat geratu zaigu tintontzian atera nahi duzuna, edo gustura geratu zen? Bai, eusen prozesutan, eskuntzan bai nerabe eta bai aurretan eskuntzan aizialdia kokatu behar dela eta aizialdiari garrantzia eman behar zaiola. Eta ikustutoriari adi dela beraiek ere egiten eta ari saiatzen ari garela beste esparru bat egiten. Erdo, mil esker zuen parte hartzeagatik. Zuri.